Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ezagun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Abenduak 28 dugu gaurkoan, asteazken eta gainera inusente egun ez da, Maria, arratsaldean. Arratsaldeon, larraitz. Bueno, guk ez dugu bromarik prestatu, ez txantxarik, ez ezer, ez da? Ez dugu astirik izan gaurkoan, ez da? Egia esan ez. Bueno, espero dugu ere egunak hola lasai jarraitzea, ez da? Bueno, etzaite despistatu, Hori da, ez da zu ere. Lainopean jarraitzen dugu gainera, ez da? Hotza egiten dugu gaurkoan Iruña inguruan, beraz, gaurkoan txaketa beharrezkoa. Bai, berokia, bufanda eta eskularruak atera ditzakegu. Eta txanoa ere, guztia, hori da. Oso ongi, gaurko gure gonbidatua aurkeztuko dugu, naiz eta oso ezaguna den, baina aurkeztu behar. Julio Soto dator gaurkoan gurekin ratotxo bat matera. Badakigu pasaden astean egile berriendako euskarazko literatur lehiaketako sariak banatu zirela eta Julio Soto bertso paperetan garaile suertatu zen. Nor naiz da aurkeztu egin zuen lana, oso lan interesgarria, baina jakiteko zeri buruzkoa den eta geratu gurekin, saio bukaeran egunero egiten dugun elkarrizketa hori ikustera. Osongi, eta bestalde batetik ere zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu, Koldo Zuazo, euskalkiak.com webgunearen sortzailea da bera, eta euskalkien inguruko webgune honetan izan ginen ere aurkezpenean. Euskalkiak.eus, ezta? .eus, bai, parkatu. Hori da, bai, badezpada, jakiteko .eus. Bai, gaizka apuntatu dut. Hori da, gertatzen zaigu, ezta? Bai, gauza esente ukitza buruan, Oso ongi, baina aipatu behar dugu ere gaurkoan kontseiluak antolatutako lehiaketa horren inguruan badakigu egunero bi film labur ikusten ari garela, ezta? Gaurkoan ere beste bi berri ikusiko ditugu, alde batetik egunero izenekoa, Uxue Arzelusena da eta 2014an aurkeztu zuen eta 2015ean Iker Azkoitiak aurkeztutako Semeak film laburra, hau esan behar dugu 7 minututa piko irauten duela, agian da luzeenetakoa, normalean oso motzak izaten direlako, baina hortxe aukera ere film laburrak ikusteko. Beti bezala saioari hasiera emateko, efemerideak. Eta mundu mailan 2014 urtean gertatutako bi efemeride dauzkagu gaurkoan. Asiaren 850 hegaldiko hegazkina Belitun uharteen inguruan erori eta bertan zihoazen 162 bidaiariak, gehienak indonesiarrak, hilik gertatu ziren. Norman Atlantic ferriak ere su hartu zuen gaur bezalako egun batean eta gertakari honek 13 hildako utzi zituen. Eta zinema inguruko beste efemeride bat ere bukatzeko, 1945 urteko abenduaren 28an Spellbound edo Liluratua filma estreinatu zen, Alfred Hitchcockek zuzendua eta Ingrid Bergman, Gregory Peck eta Michael Chekhov bezalako aktoreek antzeztua hortxe irudian agertzen zaizkigu protagonistetako batzuk. Eta jarrai dezagun aurrera egunkarietako azalen errepasoarekin. Eta esan bezala jarrai dezagun egunkarietako azalekin, Diario de Navarrak zer dakar gaurkoan, Maria? Hezkuntzari buruzko lerroburua gaurkoan letra loditan, sindikatuei entzungor eginez bigarren hezkuntzako lan eskaintza publikoa ekainerako iragarri du Mendozak. Gehiengo sindikalak azterketak 2018 urtean egitea proposatu du eta kontseilariak espezialitateak zehaztu ditu, baina ez plaza kopurua. Eta hortxe Diario de Navarraren azaleko argazkian laino kontuak eta odei kontuak ere, bekaldeko irudi horretan, odei tsunamia la poblazionen gainean. Lizarraldean dagoen la poblazion herria, erabat estali zuen Kantabriako mendietatik zetorren lainoa,
Egun hauetan Nafarroako zonalde ugari estali ditu lainoak, batez ere atzo, hortxe irudian ikus daiteken bezala, eta horrela jarraituko dugu ere datozen egunetan. Eta antzeko kontuak ere Diario Noticias egunkariari dagokionez, lerroburu nagusiak hezkuntza kontuak ekarri dizkigu. Hezkuntzak bigarren hezkuntzako lan eskaintza publikoa planteatu du 22 espezialitaterekin. 200 plaza inguru izanen dira osotara lan eskaintza honi dagokionez eta azterketen data otsailean erabakiko da, baina ekaina eta uztaila artean izanen dela pentsatzen dute. Gehiengo sindikala ez dago ados gainera oposaketa hauen kudeaketarekin. Hori lerroburu nagusiari dagokionez eta gaurko argazki nagusian arte kontuak, adinik gabeko artea honelaxe izendatu dute argazki hori, 12 artisten sormen prozesua ezagutu dute haur gazte eta helduek Iruñean, eta argazki horretan Iñaki Lazkoz artista ikusi dezakegu haur batzuei bere sormen prozesua erakusten. Jarrai dezagun aurrera Gara egunkariaren azalarekin. Gaur Zubietako errauste planta lerroburu nagusian kolektiboek egindako protesten irudiarekin lagunduta, erraustegia esleituta Gipuzkoak ezin du itxaron dio lerroburuak, kexua azaldu da kalean, osasunaren inguruko kezka eta zarrastelkeriaren kontrakoa ere, Aldundiak enpresek egindako proposamena egokia dela esaten duen bitartean. Eta Bekaldeko irudian presoak askatzearen alde kateaturik Madrilgo eta Parisko botereguneetan. Euskal preso politikoen eskubideen alde eta Euskal preso politikoen kolektiboari babesa erakusteko kateatu ziren atzo Madrilgo espetxe erakundeen egoitzan eta Parisko justizia jauregian bai Ernai eta baita Aitzina erakundeetako 14 gazte. Eta antzeko gaiak Berri egunkariko azalean gaurkoan ere, lerroburu nagusian eta argazki handi batekin lagunduta, erraustegiak badu nork, Zubietako errauste planta eraikitzeko lanak Urbaserren taldeari eman dizkio Aldundiak eta epaileak ez du ezer ebatzi gurasos taldeak lizitazioa gelditzeko egineko eskariaz. Hortxe ikusi dezakegu argazki nagusi horretan protestaren momentu bat, beko aldean argazki batekin ere lagunduta lepotik kateatuta, Ernai eta Aitzina gazte erakundek protestak egin dituzte Madrilgo irudian ageri zegun protesta hori eta Parisko espetxeetako zuzendaritzen egoitzetan kateatuta. Sortuk gizartearen bultzada galdegin du EPPKaren zuzendaritzaren proposamena garatzeko. Eta hauexek dira gure gaurko proposamenak gure eguneroko agendan. Santas Pascuas jaialdia, Mika P. Hinson eta Maika Makowski arituko dira Baluarten gaur abenduak 28 asteazkenarekin, arratsaldeko 8etan Baluarteko ganbera aretoan. Sarrera aldez aurretik erosita 16 eurotan aurkituko duzue eta txarteldegian 19 eurotan. Areazko ametsak ikuskizuna, Ituke Pintas konpainiaren eskutik gaur 2 emanaldi eginen dituzte, eguerdiko 12etan bata eta arratsaldeko 6etan bestea Gaiarre antzokian. Eguberriak 2016 aktibitateen artean zaldiko maldikoa aurrentzat, doako zaldiko maldikoa egonen da, helduek erosketak auzoko saltokietan egiten dituzten bitartean, aurrek jolasean goza dezaten. Gaur izango da, asteazkenarekin Iturramako 14ean, salmenta orduetan. Aurrentzako tailerra komikiaren munduan hasteko hitzak eta komikiak. 8 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzendua, gaur asteazkena 28, goizeko 11etatik ordu batetara. San Francisco liburutegi publikoan, sarrera librea, aurrez 010ean izena eman da. Goiz robotikoak Gaztediaren etxean musika tresnak sortzeko tailerra gaur goizeko 11etatik ordu 2etara Gaztediaren etxean. Doako tailerra da hau eta izena aldez aurretik eman behar da. Antzerkia eta dantza euskaraz, futbolariak eta printzesak Eidabe teatroren eskutik, Jarleku teatroren eguberrietako antzerki zikloarekin lankidetzan. Gaur eguerdiko 12etan Sanduzelaiko Zibiboxean.
5 eta 12 urte bitarteko haurrei zuzendua eta sarrera 3 eurotan. Ipuin kontalaria euskaraz, ipuin zopa izeneko antzezlana kontatuko digute eguerdiko 12etan Zabalguneko Zibiboxean. 4 urtetik gorakoentzat sarrera doan gonbidapena hartuta, 2 gonbidapen pertsona bakoitzeko. Eguberrietako gaieten apainketa tailerra 10 eta 16 urte bitarteko haurrei zuzendua. Gaur abenduak 28 asteazkena, arratsaldeko 5etatik 7etara Mendillorriko Zibiboxean. Doako tailerra aldez aurretik izen emanda. Teknologia, robotika, elektronika eta bideojokoak elebiko tailerra 7 urtetik gorakoentzat gaur arratsaldeko 5etatik 8etara Mendillorriko Zibiboxeko informatika gelan. Zinema emanaldia, ametsezko eguberriak gaur arratsaldeko 5:30 Txantreako liburutegi publikoan, sarrera librea. Eskulanak eta arte plastikoak euskarazko tailerra urtezar gauerako mozorrotzen, mozorro osagarriak eta makillajea. 4 urtetik gorako umei zuzendutako tailerra izanen da, gaur arratsaldeko 5:30 7:30 Kondestable Jauregian. 2 euroko tailerra da hau eta izena aldez aurretik eman behar da egunean bertan. Dantza garaikide eta antzerki ikuskizuna, Cuál es mi nombre izeneko antzezlana, Date Dantza konpainiaren eskutik. Gaur arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean, sarrera 3 eurotan familiei zuzendutako antzezlana. Eta eguberrietako programazioarekin aurrera eginez, musika kalean Medialuna abesbatzaren eskutik izanen da gaurko ikuskizuna, arratsaldeko 6:30 Gaztelu plazatik irten da. Eta proposamen gehiago baditugu eguberriei begira, euskarazko komedia musikala Peter Pank, Te diferentzia konpainiaren eskutik urtarrilak 3 asteartearekin arratsaldeko 6etan Burlatako kulturretxean. Familiei zuzendutako euskarazko ikuskizuna. Umorea eta musika Golden Apple Quartet ekin. Bihar abenduak 29 osteguna, arratsaldeko 8etan Baluarten, sarrerak 18 eurotan. Hemingway bidaide erakusketa ikusgai dago Gazteluko karpan eta bertan idazle amerikarrak Iruñean zein Nafarroan igarotako garaietako argazki, testu eta hausnarketak jasotzen dira. Urtarrilaren 8 arte ikusgai. Nafarroako opera ganbera, Alibaba eta 40 lapurrak ikuskizuna eskainiko du abenduak 30 ostirala, eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 7:30 Baluarten. Sarrerak 20 euro aretoan eta 15 eurotan palkoan. Goazen orain agendaren ondotik Larraitzekin udalerrietako albisteak aztertzera. Abenduak 28 dugu gaurkoan, asteazkene ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko dugu egunero bezala, La Pamplonesak errege magoei harrera eginen die Iruñeko udaleko plazan urtarrilaren 5ean, hau da kabalgata egunean, erregeek agurra eginen dute udaletxeko balkoitik. Eta bestalde, liburutegi kontuekin aurrera jarraituz, San Frantziskoko liburutegi publikoko zerbitzuak aurrera eginen du, foru exekutiboak eta Iruñeko udalak hitzarmena berritu eta gero. Astelehenetik ostiralera, goizeko 9:00 gaueko 9:00 bitartean irekita egonen da. 2017ko udal egutegiari dagokionez, 1000 ale gehiago banatuko dituzte gaur goizean eta agortu arte banatzen egonen dira. Arratsaldean berriz, Gazteriaren etxean egutegi gehiago banatuko dituzte. Udal kontuekin aurrera jarraituz, presidentzia batzordeak 5 zuzenketa tekniko aurkeztu dizkio aurrekontu proiektuari. Ostiral honetan, abenduak 30 eztabaidatuko da aurrekontuak aztertu eginen dira osoko bilkuran, 186,5 milioi euro ditu aurrekontu honek eta lehentasuna eman diote gastu sozialari, lan orekari eta 2017ko zerbitzuei. Dialoi seiki, musika afro-brasildar doinuak gaur izanen dira Gazteriaren etxean,
arratsaldeko 7etan hasiko da kontzertua eta sarrera doakoa da. Dantza garaikidea 2 urtetik gorako haurrentzat izanen da gaur bertan Zibibox Iturraman, Granadatik etorritako date dantzaren eskutik izango da arratsaldeko 6etan familia guztiarentzat. 9 pertsona bestalde atxilotu dituzte trafiko delituak direla eta pasaden astean alkohol efektuen menpe gidatzagatik izan dira atxilotze gehienak eta udaltzaingoak bide administratibotik salatu ditu guztiak. Iruña alde batera utzita joan gaitezen asteazkenero bezala Eguesibarra aldera, aurrendako antzerkia izanen da abenduaren 30ean, hau da ostiral honetan, 2 eta 5 urte bitarteko aurrei zuzendua, 2 saio izanen dira arratsaldeko 5etan euskaraz eta 6:30etan gaztelaniaz ikastetxe publikoan. Bestalde, Mintxo Ilundainen akuarela erakusketa ikusteko aukera daukazue Egueseko erabilanitzeko aretoan abenduaren 16tik 31 bitartean. Eta bestalde, Eguesibarko udaleko genero berdintasunerako alorrak berdintasuna ikasten da, oparitu berdintasuna kanpaina abian jarri du gabon hauetarako, honen bidez herritarrak sentiberatu nahi ditu, alde batetik jostailu jolas naiz ipuinek neska eta mutilen sozializazioan duten eraginean, bai eta hauen bitartez berdintasuna irakatsi aldugula ere. Eta bestetik egun hauetan, etxeko lanak eta ardurak partekatzeak daukan garrantziaz ere ohartarazi nahi dute kanpaina honen bidez. Eta bestalde, Eguesibarko San Silvestre lasterketa ere ospatu eginen da, leku guztietan bezala abenduaren 31an, hasiera ordua goizeko 10etan izanen da beko kategorientzat eta 11:30etan kategoria absolutuentzat lekua, Olazko San Sebastian plaza izango da. Eguesibarra alde batera utzita joan gaitezen oraingoan Etxauri aldera, abenduak 29 osteguna puzgarriak eta guia izanen dira arratsaldeko 5etan Etxauriko udalean eta bestalde zerbitzu anitzeko lan deialdiaren berri ematen digute eta deialdi honen oinarri guztiak udal web orrialdean ditugu ikusgai. Etxaurirekin jarraituz, Etxauriko gazte mugimenduak mendi irteera antolatu egin du abenduaren 30ean ostiral honetan, Etxauriko plazatik aterako dira goizeko 10etan eta behin goian egonda 11etakoa antolatuko dute. Eta bestalde, La Pamplonesa autobus zerbitzuak ordutegi aldaketak izanen ditu Eguberrietako jai egunotan eta informazio guztia eskuragarri duzue udal web orrialdean. Etxaurirekin bukatzeko urtarrilaren 8an herrian muntatzen duten karpa hori desmuntatzeko auzolan deialdia egin dute, goizeko 9etan izanen da eta 11etako eta guzti prestatuko dute. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zendea aldera, izan ere Gabonetako egitarauaren barruan abenduaren 29an Golen Moreara zinema ateraldia eginen dute, eta honetaz gain egitarau zabala antolatu dute Gabonetarako, Galarreko zendean eta udal web orrialdean informazio guztia eskuragarri duzue. Eta egunotan esan dizuegun moduan, Kontseiluak antelatutako film laburren lehiaketa, euskaraz bizi nahi dute lelo horri jarraituz, hainbat bideo kaleratu egin zituzten lehiaketa honetan, film laburrak dira guztiak, eta egun hauetan bezala, gaurkoan ere beste 2 bideo ikusteko aukera izanen dugu, ez da, Maria? Hori da, alde batetik, Uxue Artzelusek aurkeztutako Egunero izeneko film laburra ikusteko aukera izanen duzue, oso motxa eta nahiko atsegina ikusteko, beraz oso erraz. Eta bestea Semeak izenekoa, Iker Azkoitiak aurkeztutakoa, hau pixkatxo bat luzeagoa.
hau zen gure nahien txokoa orain dela 2 urte. Goiz hartan izan nahi genituen semeen izenak asmatzen izan ginen. Asko kezkatzen ninduen zeren ezin izango genituen gure aurrak euskaraz hasi. Eta berak sentimendu ura ez zuen inoiz ulertuko. Geroago dutxakoa gertatu zen. Esnatu nintzenean nuen ezer goratzen. Eta ezin nuen esan nahi zidatena ulertu. 3 hilabetetan gutxi gora behera berreskuratuta neuzkan oroipen gehienak. Beno, hori uste dut. Saiatzea akigarria zen. Frustrazioa, ezintasuna, beldurra asko eta tristura. Esan nahi nuena banekin, baina nire buruan hitzak ez ziren konektatzen. Kaixo! Seme! Egia esan, keinu pilo bat egiten bazuen ere enuen ezer ulertzen. Kaixo! Seme! Hau da berrezagutu nuen lehenengo hitza. Aitak euskal lopeda bat kontratatu zuen. Oso ondo, beste bat. Hegazkina. Hegazkina. Euskaraz hitzak errazago berrezagutzen ditun. Gaur astelehena da. Bihar ze egun izango da? Asteartea. Hei, ze ondo, primeran. Txiki, Guazen beste batekin. txiki. Zenbat hilabete ditu urte batek? Zenbat hilabete? Momentu horiek zineztezinak dira. Gauza bat ikasi. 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 Ikasi, oso ondo, oso ondo. Guazen beste batekin, sentimendua sentitu. Hau nahien txokoari gehitu nion lehen hitz berria izan zen. Berarekin gauzak txarto. Arazoa entzen nik bera ez ulertzea. Berak ulertu nahi ninuen ala ez. Nire beldur handiena zen nire barruan itxita geratzea. Kanpoko munduarekin ezin gehiago komunikatzea.
baina egun batean nire alboan jarri zen eta paper bat irakurri esan zuen. Euskara ikasten hasi naiz. Zurekin batera ikasiko dut. Maite zaitu eta zurekin familia bat eratu nahi dut. Hau da orain nahien txokoa. Udalerrietako albiste gehiago izanen ditugu bihar ere, baina oraingoan eguraldiarekin aurrera jarraituko dugu. Asteazken goiza lainoa eta lanbroarekin hasi dugu. Gainontzeko orduetan ostarteak izanen dira nagusi. Elizondo aldean nozbeinka goi-hodei batzuk agertuko diren arren eguzkitsu egongo da eguna. Hegoaldeko haizea ibiliko da egunean zehar eta temperatura aldetik aldaketa handirik ez. Iruñean maksimoek 11 graduko temperatura hartuko dute, Elizondon aldiz 15. Minimoak 0 gradu Iruñan eta 5 Elizondon. Giro egonkorra espero dugu gaur Nafarroan, eguzkitsua, baina behe-lainoa ere izan dugu goizean goiz. Eguzkia nagusituko da gaurko egunean, baina behe-lainoak luze irauten duen tokietan hotz egingo du egun osoan. Bihar egoera berdintsua izango dugu, behe-lainoa iraunkorra izango da berriro Nafarroako hainbat puntutan, eta giro hotza izango da bertan egun osoz. Gainerakoan giro eguzkitsua izango da eta urte sasoi honetarako temperatura maksimoak nahiko atseginak izango dira. Minimoak berriz, hotzak izango dira eta barnealdean izotza botako du. Ostiralean aldiz antizikloiaren eraginpean jarraituko dugu eta zerua oskarbi edo hodei gutxirekin egongo da eguneko ordu gehienetan. Behe-lainoa sortuko da barnealdean eta hainbat puntutan iraunkorra izan liteke. Haizeak hego-ekialdetik joko du, nahiko ahul eta temperaturak ez du aldaketa handirik jasango. Barnealdeko hainbat tokitan izotza egingo du. Eta hoxa izan da magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketekin aurrera jarraituko dugu gaur bertso kontuak, ez? Hori da, Julio Soto daukagu gaurkoan gure elkarrizketatu paperean.
egile berriendako literatur lehiaketan aurkeztu zen Julio, bai, kontatuko digu elkarrizketan, kasi aurreratu behar nintzen, baina bertso paperetan aurkeztu eta garaile sortatu zen, eta horren inguruan kontatuko dizkigu gauza asko, nor naiz lana aurkeztu zuelako, eta oso interesgarria izan da bere elkarrizketa beti bezala. Oso, Maria, eta bestalde batetik zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu, eta bertan euskalkiak.eus webgunea askoz ere bezagutzeko aukera izanen dugu bere egilearen eskutik, Koldo Zuazoren eskutik. Lacturale. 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 Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad. Historiak. Loreak. Gazta. Futuro. Cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Oletan dauzkagun sagarrondo propioetatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera, sitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Eta lehen aipatu bezala, pasaden astean egile berriendako literatur lehiaketako sariak banatu ziren eta bertso paperetan Julio Soto suertatu zen garaile. Arratsaldeon, Julio. Berdin. Ongi etorria Xaloara. Eskerrik asko. Berriz ere, ezta? Behin baino gehiagotan hemendik pasa zara. Zorionak, lehenik eta behin. Nola jaso duzu sari hau? Bueno, pozez ez, sariak beti normalean nahiko pozez edo pozik jasotzen dira, eta oraingo ere, azkenean ordu askoko lana dago horrelako lan baten atzean, eta lan hori nolabait saritzen baldin badizute, errekonozimendu txiki bat ere egiten dizute, eta gustora hartzen da. Nor naiz izena du zure lanak? Zergatik izen hori eta zer kontatzen diguzu bertan? Bueno, izena pixka bat historiaren baitan ulertzen da, Alzheimer goiztiarra diagnostikatzen duten persona baten paperean idatzitakoak dira bersoak, eta pixka bat kontatzen duena da prozesua nola izan den persona horren bizitzan, nola hasten den gauzak hazten eta haseran pixka bat despisteak edo zartzearen ajeak direla uste duela, eta halako batean probak egiten hasten da, eta Alzheimerra duela diagnostikatzen diote, eta hortik aurrera bere bizitza kontatzen du. Nola den egunerokoa, zein diren bere kezkak, badaki Alzheimerra duela, eta kontziente da gauzak hazten joango dela, guztia ahaztu arte, orduan prozesu hortan kokatzen da nire lana, eta bat prozesu horren barrenean persona horri sortzen zaizkion galderak plazaratzen ditu. Pixka bat hor dagoen personak zer galdetzen dion bere buruari, zer den memoria, zer den ahaztuko duena, nor den ahaztean nor izango den bera, pixka bat izenik ez duen personak, bere izena zein den ahazten duen personak izanik baote daukan. Horren bueltan arizkatzen da nire lana, eta orduan izenburuare hortik dator nor naiz. Nor den ahazten duenean nor izango den. Kezka hori dauka personaia fiktizio bat da, eta izenburuare horregatik jarri diot. Izenburua lana bukatzerakoan edo asterakoan? Egia esan ezakit, kasu hontan noiz pentsatutakoa den, iruditzen zait bukatu aurretik egindakoa dela oraingoan, baina adibidez iazko bertso paperetako izenburua lana bukatu eta ondoren egin nuen. Orduan, izenburuarena izaten da nahiko gauza momentukoa, nik uste dut kazetaritzan ere alaxe dela. Artikulu bat edo idazten duzunean,
batzutan hasi aurretik etortzen zaizu izenburua eta izenburutik bertatik tiratzen duzu, eta beste batzutan bukatu eta alderantzizko prozesua izaten da. Galdera horiek aipatu dituzunak zure lanean aldatzen dijoaz? Hasieran pertsonaiak egiten dituen galderak ezberdinak dira, bukaerako galderekin konparatuta? Bai, nolabait ere lanak progresio bat dauka, eta lana hasten da esaten, pixkat pertsonajeak esaten du, bere bizitza kontatu behar duela, bere bizitza idaztera dijoala bersoz, nor den azten duenean, norri izan den gogoratu dezan. Orduan, lana pixka bat personaren bizitza kontatzen du, beste adorno handirik gabe. Norden, zenbat urte dituen, nongoa, bere lana, bere familia, pixka bat bere bizitza kontatzen du, eta bigarren zati batean hasten da bere pixka bat memoriazte hortan kokatzen du, eta zer sentitzen zuen hasieran, medikutara jotzen duenean, medikoak zer esaten dion, Alzheimerra daukala jakin bezain pronto zer sentitzen duen, eta bigarren zatia hor kokatzen da, pixka bat kuadro kliniko horretan, eta azken bi zatiak dira nolabait esan sakonagoak edo pixka bat gogoetarako tarte gehiago uzten dutenak. Hirugarren zati hortan, pixka bat bera eta bere familia eta nola dauden eta zer sentitzen duen kontatzen du, eta azken zatia da bereziki galderentzako utzitakoa. Bera jartzen da nolabait itzpide aurrean eta galderak egiten hasten da. Galdera 8 berso dira, eta 8 berso baino galdera gehiago daude, berso baten barruan askotan galdera gehiago egiten ditut. Adibidez, nora joaten diren azten ditugun gauzak, oroitzen ditugunak burura etortzen diren bezala, azten dituzunak nora joaten diren, pixkan non geratzen diren, zahartutakoan zergatik bihurtzen garen askotan ume berriz. Alzheimerra daukan personak askotan bere umezaroa gogoratzen du, eta askotan bere umezaro hortan kokatzen da. Oraindik bere gurasoak ikusten ditu, bere sortetxean dago, hori zergatik den horrela. Lehen esan ditzudana, izenik ez duenak ia izanik bagote daukan. Isilik geratzen denean Alzheimerra daukan persona bat erantzunik ez duelako bilatzen bere baitan, ia isiltasun hortan zerbait entzuten duen bere barruan, eta dena horrelako erantzunik gabeko galdera batzu dira, baina interesgarriak iruditu zitzaizkian lana egiten hasi aurretik, eta horregatik aukeratu nuen pixka bat. Gai hori. Nola dokumentatu zara? Nola egiten duzu ezakit ideien bilaketa hori, ez edo? Dokumentatu naiz, gai honi buruz bada denbora bat, buruari buelta batzuk ematen ari nahi zena, besterik gabe interesatzen zaidalako, eta zorionez inguruan ez daukat Alzheimerrik duenik, baina inguru xamarrean bai, eta azkenean badakizu nolakoa den gaitza eta zer ondorio dituen, eta pertsona horrengan zer higadura sortzen duen, eta asko dokumentatu beharrik ere ez dut izan, baina inguruan badauzkat lotura edo harreman estuago izan dutenak horrelako pertsona batekin, eta galdera batzuk egin izan ditutan eta hemen, eta azalpen batzuk jaso, eta horrela hasi nahiz oso idazten. Atentzioa deitzen dizun gaia da orduan. Bai, beti deitu izan dit atentzioa, zen nahiko kuriosoa da, beste gaixotasun fisiko bat daukazunean, eta gorputza nola igatzen joaten den ulertzen errexago egiten zait. Dela minbizi bat, edo beste dozein gaitz, edo katarro bat bera, katarro bat hartzen duzu, eta pixat ulertzen duzu gorputzan zer gertatzen den. Baina Alzheimerraren gaitza bai beti deigarriagoa egin zait, nahiko bitxia egiten delako nola azten zaizkizun denak, eta nola izan zaren horri izateari uzten diozu, baina izaten jarraitzen duzu, eta orduan nahiko alambre gaineko gaitza da. Eta orduan horregatik egin dut, eta aurten Lekunberriko festetan berso saioan bakarkako gaia Alzheimerra zuen pertsona baten inguruan jarri zidaten, eta ez nuen bat ere
bat ere gustora egin eta goltzatik jetxi eta egun batzuan eramatzen pentsatzen ia urtengo sariketarako ze gai aukeratuko nuen eta orduan erabaki nuen, baina hau zapore gazia utzi zidan egin nuen ariketak, erabaki nuela horri buruz egingo nuela eta pixka ere lasaiago geratzeko. Lasaiago geratu zara, askatu duzu hori? Bai, lasai xamar geratu naiz eta, bueno, azkenean hainbeste bertsoren artean batzuekin ez zara hain konforme geratzen, baina orokorren eta bat lanaren bigarren zatiarekin gustora geratu naiz. Urtero aurkezten zara, lehiaketa hontara? Ez, aurten aurkeztu naizen hirugarren aldia da, lehendabiziko orain dela urte dexente izan zen, gero egiteari utzi zioten, okerrez baldin banaiz, edo nik utzi nion ezakit seguro zein izan zen motiboa, eta iaz berriz ere berrekin nion, bertsoak idazteari eta aurten hirugarrena eta azkena izango da, bi aldiz irabazten duzunean baldintza bezala dago lehiaketako oinarrietan ezingo duzula berriz aurkeztu orduan. Ere bertso idatziak hementxe bukatu dira. Oso ongi. Egile berriendako literatur lehiaketa honetan, euskarazko literatur lehiaketa honen 25. edizioa da urtengoa, eta badaude kategoria ezberdinak, bertsoa, narrazioa eta poesia. Beste kategoriaren batetan aurkeztea pentsatu duzu? Ez dakit noizbait saiatu zaren, beste horietako batean? Aurten poesian ere aurkeztu dut lantxo bat lehendabiziko aldiz, eta bai, esperientzi berria izan da guztiz, poesia idazten nuen lehendabiziko aldia zelako, ez bakarrik aurkezten nuena, inoiz idatzi izan dut niretzako zerbait, baina gauza handirik ez, normalean beti narrazioan ez baldin bada bersotan, eta baneukan poesia probatzeko gogoa, eta, bueno, abentura polita izan da prozesua, eta gustora txamar geratu naiz egindakoarekin, jakin da, hobetzeko tarte handia daukadala, eta bai, hurrengo urteetan ezakite narratiban aurkeztuko dudan, edo ez, edo, beldur gehiago ematen dit modalitate horrek, bai, ez dudalako horren gertukoa, eta pixka nire burua galduago ikusten dudalako, orduan, pentsatzen dut poesiatik agian tiratuko dudala hurrengo deialdietan, baina ezakite denbora ere eskatzen du gogoa eta ez dakite aukerarik izango dudan. Erronka berri horiek gustuko dituzu edo nahiago duzu konformatu eta bertso edo poesian berriz ere saiatu? Erronka egia esan gustuko ditut eta horregatik egin dut aurtean poesiako eginaltxo hori ere, azkenean bersoa oso nolabait oso mastikatua daukadalako eta eroso sentitzen naiz eta pixka bat badakit gutxi gora bera ongi egin dudan edo ez, neronek erantzan ematen diot egiten dudan horri, eta hauetan berri, beste bi modalitate hauetan, guztiz berria da niretzako egiteko prozesua, emaitza ere, gustora xamar geran intek edo ez, baina ez dakit nolabait esan etiketa bat jartzerako orduan ongi dagoen edo ez, edo orduan gustatzen zait batipan nire burua investigatze hori, ia zer moduz kokatzen dudan beste modalitate horietan, eta nola sentitzen nahi zen. Azkenan, poesiak eta bersoak desberdintasuna handia dituzte idazterako orduan oso gauza desberdinak dira, nahiz eta oso antzekoak diruditen. Esaten duzuna diferentea da, esateko modua diferentea da, esan nahi duzuna ere nik uste diferentea dela. Orduan, nire burua ere pixka bat gehiago diskurritzen dut zerbait berri egiten dudanean, eta iruditzen zait aurrerantzen ere, ez dakit hurrengo urtean edo bi barru edo lehiaketa txontan edo besteren batean, baina nire burua probatzen jarraituko dudala. Bertso idatzia edo zuzenekoa, ze ezberdintasun dago? Ezberdintasuna handia da, oso handia. Azkenean, antzekotasunak badituzte, bersoa da idatzien bezala ahoan, eta metrika bati jarraitu behar dio, baldintza batzuri jarraitu behar die, errima dela, doinua dela, baino desberdintasun handia da, bapatean botatzen duzun bersoa, bapatean botatzen duzulako, eta
denbora harik ez duzulako apenas berso hori pentsatzeko, erregistroa ere askotan diferentea da, bersoa betetzeko modua ere diferentea da, ze azkenean ipuin bat entzuten duzunean, bai, ipuin kontalari baten ahotik, edo ipuin bat irakurtzen duzunean, hartzailea ere ez dagoelako berdin. Zuk ezin diozu, normalean ipuin bat kontatzen dizun personak idatziko lukeen bezala kontatzen baldin badizu, seguraskira espertu egingo zara. Diot, nik ezakite, ipuini buruz ezakite askori, baino, bai, bapatekoan beste freskura bat behar du, beste bizitasun bat, beste hitz batzuk, askotan igual esaldi motzagoak, edo beste errekurso literario batzuk, eta idatzizkoan aldiz, hartzen duenak ere normalean etxerita hartzen du, patxadarekin, bersoak biru aldiz irakurtzeko tartea dauka. Bapateko bersotan, baduzu tartea pixka bat galderak airen uzteko, edo lehendabiziko entzunaldian ez ulertzeko, baina biru lau bosgarren segundoan ulertzez baldin badu hartzaileak, nolabait komunikazioa eten egiten da. Eten egiten da, ze zuk entzulari ezin dizu eskatu berso hori etxera joan dakoan ulertzeko. Bapateko bersoa, erreakzio ere bapatekoa izan behar du. Orduan, erregistroa diferentea da. Eta, idatzizkoan aldiz, behin, bi aldiz, hiru aldiz, bi eramunan berriz irakur dezake, eta, konklusioz berdinak atera, ez da? Hartzailearentzat ere ez da berdina, ez? Irudimena erabili behar du gehiagoagian, gehiago edo beste modu batean, ez da? Irakurtzerakoan edo zuzenekoan, ez? Bai, hori da. Egiten duenarentzat bezala, bersoa azkenean paperan egiten duzunean, denbora infinitu bat daukazu berso horiek egiteko, noski zure denboraren barruan, baina pasa ezakezu bersoa egin ordu bat, bi, hiru, lau edo 5 egun ezin irabat kuadratuz, eta horrek azkenean, bersoa ere, nolabait esan, ezberdin bihurtzen du. Bapatekoan, 5, 6, 10, 20 segundo dauzkazu bersoa egiteko, orduan, ezberdina da egiten duenarentzat bezala, hartzen duenarentzat ere. Orduan, gauza desberdinak dira. Desberdinak. Zeinetan sentitu zara erosoen? Bitan sentitzen nahi eroso azkenean, oso gaztetxotatik egiten dudan gauza bat denez, bietan sentitzen nahi nolabait esan etxean bezala. Bitatik bat aukeratu behar banu, eta beste utzi, noski bapatekoa aukeratuko nukela, azkenean bersoa, hori delako bapateko zerbait da, eta hori da bersoaren magia. Baina, idatzizkorako ere tartea badagoenez, aprobetxatzen du. Bertsoa botatzerakoan edo idazterakoan, publikoan pentsatzen duzu, publikoak eskatzen duena edo nahi duenean, edo adibidez gai aukeratzerakoan, edo nola idazterakoan, edo zuk nahi duzuna esaten duzu, barrenak askatzen dituzu. Normalean, bertso idatzietan esango nukenik, edo poesian, edo barrenak eskatzen dizuna egiten duzula, esango nuke eunean ez baldin bada oso altu batean. Azkenean, motibatzen zaituena, barruan daukazun esan behar bat edo esan nahi bat izaten da. Nik adibidez, Alzheimerrari buruz idatzi nahi nuen, idazteko behar bat sentitzen nuen, eta lehiaketatxoa hortzegoela aprobetxatuz, paper aurrean jarri nintzen, eta horri forma eman nion. Eta uste dut denok ere antzeko egiten dugula idatzizko zerbait denean. Barruak eskatzez baldin badizu zerbait, edo irakurle batengatik egiten baldin baduzu, zaila egiten zait egitea eta zerbait ona egitea, edo intzazu gustora gelditzea. Orduan esango nukenik, arkatza dartean dagoenean, zure barruak agintzen dizula zer egin eta zer gai aukeratu. Bapatekoa denean, noski bersoak badu kondizionante bat gaia izaten dela askotan, eta orduan gai horren baitan kokatu behar zarela, eta orduan zaila duzula askotan esan nahi duzun hori esatea. Gaiak esaten baldin badizu kazetaria zarela eta elkarrizketa bat egiten ari zarela, eta kazetari bat zara eta elkarrizketa bat egiten ari zara, eta askotan gaia bai uzten dizula zirrikitu bat, edo egoerak gaur egun gero eta gehiago egoera irekiak dira, eta gaiak esan dizazuke kazetari bat zara, eta gaur ere urduri zaude.
Eta, bueno, hori da zure esan nahi duzun hori esateko aukera daukazu zergatik zauden orduri, eta zer, eta kazetaritzari buruzko zure gogoetak, edo bueno, elkarrizketatuaren begitan ikusten duzunak, igual zure begitan ikusten duzunak erakusten dizu, eta, bueno, hori da bakoitzaren sormena sartzen da hor. Orduan, alde batetik hor baldintza hori dago gaiarena, baina hortaz gain, bai badagoela bertsolariak beti burutan, edo sortzaileak beti burutan daukan kezka hori, entzuleak edo ikusleak edo irakurleak irakurri edo entzun edo ikusi nahi duen hori egiten duzun, edo benetan zuk nahi duzuna egiten duzun. Eta nik uste dut, hein handi batean, bai norberak egiten nahi duena egiten duela, baina beste hein handi batean ere pixkat makurtzen zarela entzuleak entzun nahi duen hori esatera, noski beti ere zure filtrotik pasata, zure ikutua eman da, zure kolorea eman da, eta esango nuke pixka bat heldutzen zoazen heinean, pertsona bezala, eta artista bezala heldutzen zoazen heinean, gero eta gutxiago makurtzen zarela entzulearen gogo hortara edo gogo kolektibo hortara, eta pixka bat hor borrokan ibiltzen zara zure buruarekin, ze badakizu hau esaten baldin baduzu, berso hau kantatzen baldin baduzu, harrera hobe izango duela hau baino. Baina behar bada zuri interesgarriago egiten zaizu bestea. Adibidez, azkeneko iparraldeko txapelketan, gai bat izan zuten Maialen Arzallus eta Xumai Muruak, bi kartzeleko bi funtzionario ziren, eta euskal preso bat zaintzen zuten, eta enez gogoratzen seguru gaiak nola zer planteamentu zeukan, baina aukera ematen zien pixkat funtzionario honen paperetik kantatzeko, eta erruki ditugu presoak, eta guri legeak agintzen digulako egiten dugu hau, baina aldenean lagunduko ditugu, eta pixkat kondena bete dezatela, baina gure humano gara, eta beraiek justo bihozgabeko funtzionario baten paperetik hartu zuten, eta berso oso gogorrak bota zituzten euskal preso horren aurka, eta pixka bat oso gogor tratatu zuten, eta jendeak ez zuen txarlotu, eta bersoaldi oso zen ez zuen txarlotu, askotan entzuleak ez duelako ulertzen bersolaria paper baten barruan sartzen dela, eta esaten duen hori ez duela beti pentsatzen duelako esaten. Ariketa bat egin du agian berak, funtzionario gaizto edo bihozgabe horren paperan sartzeko, eta ia zer sentitzen duen hor probatzeko. Eta orduan hor, egontzen alako distensio bat, edo komunikazio ozte bat, eta adiez hor, nik horre pentsatu nuen, oraindik ere gauza batzuetan entzuleak ez du... Agian ez zen ulertu interpretatzen zeudela. Eta agian biderik zaien hartu zutela ere, ez? Ulertu zen, baina ez zuen hainbeste emozio sortu. Orduan, hainbeste emozio sortzen zuenean, txaloak ere urriago izaten dira, eta orduan horrek seguraski ere puntuazioan afektatuko du, nahi edo ez epaileak ere emozioak dituzten personak direlako, eta ohartzen ditelako entzulearen ganez duela sortu alako erantzunik, orduan, bersolariak hor, batzutan ez du errez gogo kolektibo hortatik ihes egiten eta gauza batzuk probatzen. Baina normalean, esan dizuan bezala, heltzen zoazen bitarte hortan, hasten zara zu ere egin nahi duzun edo kantatu nahi duzun hori gehiago kantatzen, jakinda beti zehozen makurtuko zarela jendearen gogora. Agian ere publikoari, olako ezin egona sortzea ere badu bere puntua. Hori egiten da, eta nik egin izan dut, eta bertsolari izango nuke guztiok egin dugula momenturen batean, entzulea bere ispia aurrean jarri, entzulea deseroso sentiarazi, entzulea kritikatu, noski zure kritika horren barruan sartuz, eta pixka bat, tensio momentu batzuk sortzea, hori bai. Baina, esan dizuana hor beti dago zailtasun hori badakizulako gauza batek funtzionatzen duela, beste batek ez, eta... Zer aukeratu ez, zer hautatu. Heldutzearekin orduan,
askeagoak? Nik uste dut, bai, ez noski bertsolari guztiak eta artista guztiak. Azkenean nik uste dut hor dagoela artista bat garatzen joateko sekretua edo bueno, koixka. Bera persona bezala helduten doan heinean, bere sormena eta bere arte moldea ere egokitzen baldin badu, garatzen baldin badu, artista bezala, bere osotasunen ez persona bezala, artista bezala ere garatu egingo da eta ez da estankatua geldituko. Persona batzuk estankatua gelditzen dira koxkaren batean, ez dute garatzen personalki, jende asko gaude horrela, eta beste batzuk persona bezala bai, baina artista bezala behar bada ez dute garapen hori egitea lortu, azkenan nahiko gauza sorgina delako. Nolabait korrika entrenatzen duzunean, badauzkazu entrenamentuak aurretik ezarriak, badakizu zer denbora egin behar dituzun, zer jan behar duzun, zer gimnasio. Pixka bat, gero iritsiko zara, ez zara iritsiko marka hobetzera, baina badakizu zer egin behar duzun. Artistak ez daki zer egin behar duen, zer landu behar duen, nola pintatu kuadro bat, orain barrenak hala eskatzen dio, baina handik 2 urtera igual kuadro berak egiten ditu, eta horrek esan nahiko du, behar bada ez duela garatu bere arte moldea, agian ez zuen garatu beharrik, baina behar bada handik 2 urtera kuadro oso diferenteak egingo ditu. Bere izateko modu ere aldatu delako eta horrekin batera bere pintatzeko modua eta pixka bat askatzen ari delako ikasitako hori. Jende asko esaten du nolabait artistak hobetu nahi baldin badu ikasitakoa desikasi egin behar duela. Gauza bat modu baten egiten ikasten duzunean, garatu nahi baldin baduzu, ahaztu egin behar duzu modu hori. Ezin zara nolabait ere estankatu kuadroa pintatzeko modu hortan, nolabait ahaztu egin behar duzu zure teknika, eta berriz ere teknika berri bat asmatu edo, ez da azaltzeko erraixa eta gutxiago olako gauza lausoak, baina, bai. Horretarako ere behar da ausardi puntu bat, ez? Molde horretatik askatzeko eta gauza berria egiteko. Bai, azkenean eroso sentitzen zarelako ikasi duzun hortan eta gainera entzuleak bersoren kasura etorriz entzuleak oixo hartzen baldin badu eta zu eroso sentitzen baldin bazara eta zergatik aldatu, ez? Hor jarraitu ezakezu eta ongi joan dakizuke, baina normalean barrua da zerbait aldatu behar duzula eskatzen dizuna, edo aspertu zarelako lehengo hortan, edo gauza berriak esan dituzulako, edo erakartzen zaituelako berso molde berri batek, edo dena delako arrazoirengatik, ikasi duzun hori desikastera eramaten zaitu zerbaitek, eta bertigo pixka bat ere sentitzen duzu, eta horregatik bada segitzen duzu egiten dakizun hori pixka bat, eta berri ere hor ez duzu guztiz askatzen orain arte egindakoa, eta joku hortan ibiltzen da bersolaria. Lehen ere aipatu duzu ez dakitzen momentutan, ongi ala gaizki, ez dakit ongi ala gaizki egin dudan, baina agian artisten munduan zailagoa da esaten, ez? Zer dagoen ongi, zer gaizki, edo norberarentzat agian ongi egon daitekena, igual publikoak ez du hola kalifikatzen, ez? Bai, egia esan ongi edo gaizki hitz horiek nik uste nahiko gaizki daudela ez sormen munduan bakarri baizik eta orokorrean ez honetan sartuko, baina bai, umetatik erakutsi digute zer dagoen ongi, zer gaizki, eta guri gauza bat ongi dagoela esan digute eta ongi dagoela iruditzen zaigu, eta gaizki da, lapurtzea gaizki dagoela eta gaizki dago, eta askotan ez dugu planteatu ere egiten ia benetan gaizki dagoen, edo ia benetan gauza txarrik eta honik dagoen. Eta hor askotan beste epaitza sartzen da, eta zuk hori gaizki egin duzu, eta zuk hori esaten duzu momentutik zuiak kolokatzen zara ongiaren tokitik, eta nahiko gai luzea izango litzake hau, baina sormenaren arloan, bersotan badago txapeketetan bereziki ongi edo gaizki dagoen epaitu behar bat, puntuazio bat dago, epaile batzuk daude,
ez dut uste horrelako hori gertatzen denik beste sormen arloetan, bai txapelketak daudela, edo bekak, eta beka norbaitek irabazten du, edo kuadro saritu bat dago, baina normalean norbaitek liburu bat idazten du, eta 1000 edo 10.000 salduko ditu, kuadro bat egingo du, eta 1000 edo 5.000 salduko du, baina inork ez dio esango 7,5ko kuadro bat egin duzu, edo 6,5ko liburu bat, puntuazioari dagokionez, bersotan badago hori txapelketetan. Orduan, honi buruz ere asko eztabaidatu da, berso bat epaitu daitekeen, puntuatu daitekeen, zergatik den hau 6 eta bestea 8, eta, bueno, badaude epai irizpide batzuk, pixka bat zer dagoen onki eta zer gaizki kakotxartean, zer zigortzen den, zer saritzen den, bersoa nola bete behar litzateken gutxi gora bera, badaude epai irizpide batzuk, eta seguraski injustuak, eta normalean epaiarekin, haserreak ez nuke esango, baina bai egoten direla deskontentuak, eta gehiago merezi zuenaren ustea, berso horrek gutxiago, beti daude. Azken nola epaitzean nahiko gauza subjektiboa den, epaileek sekulako lana egiten dute, oso zaila delako, eta beti kritikaren dienaren erdi-erdian daudelako, eta batzutan bersolariok nahiko egoistak hitz egiten dugulako. Baina, badakigu zer dagoen eta badakigu txapelketan ateratzen garen momentutik gure bersoak epaituko dituztela, eta 8 bat, 4 bat, 3 bat edo 6 bat jarriko diotela. Guk badakigu gutxi gora bera berso on batek ze ezaugarri izan behar dituen gutxi gora bera. Azkenean gero norberaren ingenioa dagoelako, sorpresarako gaitasuna, gai bat ikuspuntu berri batetik hartzeko aukera, zure hizkera propioa sartu behar duzu, zure pentsatzeko modu propioa. Azkenean osagai asko ditu berso batek, nahizazu jakin hau ongi dagoela, pentsatu amets hartzailu zen berso batez, badakizu bikaina dela, baina zuk ezin duzu horrelakorik egin. Ez daukazulako bere gaitasunik, ez daukazulako bere begiak, bere hizkuntza, bere hizjarioa, bere rimak, ez zara bera, orduan ezin duzu berak egiten duena egin. Zuk bilatu behar duzu, zure bersotan egiteko modu propio hori, jakinda, zer egon daiteken ongi eta ongitik gertu, eta baldintza batzuk bete behar dituzula, errimatu behar duzula, neurrian sartu, bersoalik eta borobilen bete, baina ez dago hortik aurrera zure esku, zer gertatuko denez, edo nola epaituko duten, ez? Nola epaituko duten, eta bai. Saria hau ekonomikoa izateaz gain, aipatu dugun egile berriendako sari hau, publikatua ikusteko aukera izango dugu? Bai, uste dut, orain arteko lanak behintzat ezagit urteren baten uste dut ezetz, baina saritutako lan guztiak liburutxo batean argitaratzen ditu udaletxeak, eta ez dakit noiz atelako den, baina liburu dendetan eta jartzen dute salgai liburutxo hori, eta bai, aukera izango da nahi duenarentzako behintzat eskuragai izateko. Aukera dugun, lehen bailen, hori zure bertso interesgarri hori, ez da? Nor naiz bertso paperetan irakurtzeko, ez da? Eta besterik ez, Julio, plazer bat izan da zurekin egotea, berriz ere, hizketaldi interesgarri honetan. Gainera, Eguberri egun, tarteko egun arraro hauek izan da, eskertzen da ere, hemen izatea. Beraz, eskerrik asko, eta beste bat arte. Zuei, eskerrik asko, agur. Almando zen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Aristigain kanpina Zunbilan.
Kalitatezko jakiez gozatzeko 100 lagunendako tokia duen jatetxea. Kanpoaldeko terrazan otordu eder bat ere egin daiteke. Pintxoak, bokatak, razioak, plater konbinatuak, menua eta karta aukeran. Mobil homak, bungalobak, jolas parkea. Zunbilan Aristigain kanpina. Informa zaite www.campingaristigain.com web orrian. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad. Historiak. Loreak. Gazta. Futuro. Cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Koldo Suazo deitzen naiz, irakaslea naiz, egiten du lan unibertsitatean, eta nire lana da euskalkiak erakustia, eta orduan bai biltzen naiz Euskal Herria osoan. Hemen Nafarroan 3 urte egon naiz hor Urdiainen, Burundan, sakanako euskara ezagutzen, eta gero Araiz Betelu lezetan egon naiz, eta momentu honetan Salan nago, Lapurdin, eta webgunia da euskaldun guztie etxetik atera gabe, modu bat izan dezaten, hango eta hemengo euskara entzuteko, eta gero informazio bat euskararen gainean. Elbidea, webgunearen elbidea da euskalkiak.eus. Eta, ez da hasi berria gara, oraindik gauza gutxi dago, baina pixkanaka joango gara gauza gehiago sartuaz. Gure helburua da euskararen gaineko informazioa ematea. Informazio xume bat, ez dugu nahi hizkuntzalarien dako eta hola egin gauzak, baizik, hizkuntzaren ardura, hizkuntzaren ajola duen jentearentzat, baina modu xumian. Momentu honetan euskalki eman diegu lehentasuna, ikusten dugulako arrobi handia, arrobi aberatsa dialako, eta batzutan ez ditugulako ondo tratatzen, baina euskara batua ere agertzen da, eta gero esaten dugu euskara batu hori egokitu behar dugula tokian tokiko premietara, ez dela berdin, ezin dugula euskara batu berbera erabili Zuberoan edo Bizkaiko herri batian edo Nafarroako herri batian. Eta egiteko hori gurea da. Gurea esan nahi dut irakasle jentearena, kazetari jentearena, itzultzaile jentearena, eta azken batean egin behar duguna da hizkuntza hiztunei gerturatu. Hiztunak hizkuntza sentitzen badu bere barruan, errezago erabiliko du, maitasun handiagoz erabiliko du, eta aldiz euskara exotiko bat, kanpoko bat, urruneko bat erabiltzen badugu, jenteak bizkarra emango dio. Eta azken batean nik uste hori gertatzen dela. Askotan jenteak esaten du batua ez duela ulertzen, ez duela etzaiola gustatzen, eta nahiago duela euskalkia, ezta? Eta euskalkia beharrezkoa da, baina euskara batua ere bai, euskaldun denok izan dezagun komunikatzeko tresna bat. Argi dagoena da, euskaldunok, eta besteak ulertzeko behar dugula tresna bat.
Eta esaten dudanean euskaldunak, ez gara bakarrik Bizkaian da Zuberoan bizi direnak, badira ere Barcelonan edo Berlinen edo Buenos Airesen edo Hanekanen dauden euskaldunak. Eta behar dugu, tresna bat, gure hartu erraza eta erosoa izan da. Moskuko Unibertsitatean, uste dut diru bat aste dela edo hasi zela Labanako Unibertsitatean ere erakusten, eta galdera da, Labanako Unibertsitatean erakusten den euskara batua eta Iruñan erakutsi behar dena berbera izan behar dute. Galdera da, Donoaren Loitsuneko ikastolan erakusten den euskara batua eta Leitzan erakusten dena berbera izan behar dute. Galdera da, iparraldeko edo Bizkaiko edozein herritan, edozein udaletxetan erabiltzen den euskara batua eta Urdiainen erabiltzen dena berberak izan behar dute. Eta nik uste dut, erantzuna dela ezestu da, gutariko bakoitzak bere herrian erabili behar du, egokitu behar du euskara batu hori. Egokitu behar dugu euskara batua hiztunen premietara. Orduan, Nafarroan hitz batzuk erabiltzen dira, esapide batzuk erabiltzen dira, morfologia jakin bat dauka hemengo euskerak, edo morfologia jakin batzuk euskate hemengo hizkerak, Nafarro guztian bezalako berdin hitz egiten, eta aldiz, Bizkaiko euskera batua, edo Gipuzkoakoa, edo Zuberoakoa, diferenteak izan beharko dira, eta guk izan beharko genuke hori egokitzeko ardura. Ezin duguna pentsatu da, euskaltzen egiliko dela Euskal Herriko herri guztietan, herri euskara batu hori egokitzen. Nik uste dut, irakasle jentia, itzultzaile jentia, edo hizkuntzarekin lanean dabetzena, pertsonalak edo teatroan dira, gu daukagula ardura hori. Eta ez dugu hartu. Askotan, euskara batu berbera erabiltzen da edozein aldarritan. Euskara batu berbera erabiltzen da Santurtziko euskaltegian eta Tarraiakoan. Eta orduan, zer ondorio dauka horrek, horren ondorioa da, jenteak ikasten duen euskara, hainbeste ordu sartuta, hainbeste diru gastatuta ikasten duen euskara, askotan ez dela izaten praktikoa gure inguruko jentearekin komunikatzeko, ezta? Ez bakarrik hori, natiboentzako edo betidanik euskaldunak gehienentzako ere, askotan pentsatzen dute, hauek ibili dituk euskara ikasten, eta ze euskara diferentea egiten duten, ezta? Eta jakina, euskara ikasi badut eta nik ikasi badut nirea txarra eta hauena da ona. Eta nire askotan gertatzen zaigu, ezta? Nire bintzat askotan gertatu zain norbait entzun euskara zondo egiten duela eta esan dudanean grabatu bat dizu zuri euskara eta erantzun esaten da niri ez, grabatu nire zeneari o nire alabari hori ikastolara baina dago. Bueno, ikastolara euskara baina ingo dute, baina zupere ez eta zu euskara txarra. Askotan daukagu konpleko, pentsatzen dugu gure euskara ez dela ona. Dago beste kontu bat, ondo ulertu ez duguna, eta da euskara batua sortu zen euskaldun danok elkar ulertzeko, ados. Baina uste duzu euskara batua sortu zela Leitzakoek eskurrakoekin, edo Leitzakoak goizuetakoekin elkar ulertzeko, edo Leitzakoak lesakakoekin elkar ulertzeko, nintzen dira ez. Lesakako bat eta Leitzako bat betiko euskararekin ondo konpontzen dira, ezta? Besti konpontzen daia ez da izango euskara gatik, ez da zozeratik izango da. Baina, batzutan pentsatzen dugu guraretik ateratzen garenean eta batez ere horako itxaldi bat edo horako batzar bat erotenean erabidea dugu euskara jaso bat euskara ona eta euskara dotorea. Eta identifikatzen dugu euskara dotorea eta jaso hori euskara bat horrekin. Eta beraz, gure betiko euskalkia ez da hain ona, ez da hain dotorea eta alde batera usten dugu. Eta ez gauzak ez dira horrela. Euskara batua sortu zen, urruniko jentea elkartzen gainean hitz egiteko, Bizkaitara Zuberotarekin elkartzen gainean hitz egiteko, baina gure aldermeneko eskualdeko jentearekin komunikatzeko betiko euskalkiak ona dira eta hala izaten jarraitu beharko dute. Hori ere orduan, aldatu inako monoki idea hori, ezta? Era badago beste hirugarren idea bat aldatu beharko genukena edo egokitu beharko genukena. Euskara batua sortu zen 1994 garai horretan, eta sortu zen pizkatxo barrenago, 1994 inguruan hasi zirelako sortzen lehenbiziko ikastorak.
Eta 1975an esaten da, sortu zela lehenbiziko gaueskola. Eta ikastolak eta gaueskola sortu zirenean, testuak egin behar ziren, liburuak egin behar ziren, eta gakinan, ezin genuen ibili betiko lau euskalkiekin, edo sortziekin, edo zeiekin, ezin genuen liburu bat, zei euskalkitan, edo lautan idatzi. Behar zen euskera batu bat, liburuak idazteko. Konforme. Hori zen egoera, 1974an, 1978an, edo nire baduzuen 1978ko hamarkadan. Bera pasatu dira urte asko. Eta gaur egun zer gertatzen da. Gaur egun gertatzen da, badiela Lizarran, persona batzuk, euskara ikasi dutenak, euskara batua ikasi dutenak, eskolan, baina nahi dutenak euskara batu hori kalean erabili lagun artean. Euskara batu hori erabili tabernan daudenean, edo parkean daudenean, edo piztina daudenean, edo amentament daudenean, ezta? Eta zer gertatzen da? Gertatzen da, eskolan ikasi duten euskara jaso egia dela horretarako. Behar dutela, euskara bat lagun artekoa, euskara bat informala. Orduan, zer egin? Arazo hori sortu da aurten bertan Altsasun, ez dakit horren berri daukazuen. Altsasun gazte kuadrilla handi bat, egunero, zango ditu, aitor. Egun bat lagun, egun esan dute, ez lau, eta zei. Egun lagun inguru, egun gazte inguru, 14 urtekoak, hartu dute erabaki importante bat, eta euren artean euskaraz egitea. Eta zizian euskaraz egiten. Zizian, ikastolan ikasitako euskara hori erabiltzen, institutuan ikasitako euskara hori erabiltzen, eta beste konturatu zian, euskara hori pixka bat lagunartean egitzeko zera egokia. Eta orduan zer egin zuten? Altsasun bertan euskara gatuta dago, baina aldemeneko horrian urdienen bizi dago. Eta pentsatu zuten urdienen euskara ikastea. Altsasun horri balio dugu, baina Lizarran zein da aldemeneko euskara. Tafallan zein da aldemeneko euskara. Eta Santurtzin, eta Balmaseda. Eta horrelako erosin herritan zein da aldemeneko euskara. Ez da. Eta nik uste dut, oso importantea da universitatean euskara egotia, oso importantea da eskoletan euskara egotia, baina oso importantea da kalian, piztinetan, tabernetan euskara hitz egitea. Eta euskara batua ez dugu aurretu horretarako. Eta ez dugu urratxik egiten horretarako. Eta nik uste dut hori ere egirako minutela, ez da. Beste guk beti, april edo maiatza aldera egiten dugu propaganda, gurasoek egun zen erabak eredu euskaldunetan matrikulatu dugu ditzat. Berdin da, gero, zer egagoz. Ereduetan ze euskara erakusten dugu. Eta eskolatik kanpo ze balio du hor ikasten dugun euskara. Baina batera batzuk, dure buruan egin beharko dugu euskara, bizki horrenak, eta guztua badela ordua, efemideak eskaintzeko jendeari, edo sortzeko. Eta, ziginan 1910 honetan, eta aurten, birata, zer esan dut? Birata marrian ziginan. Eta aurten, taldean momentu honetan, 9 lagun gara, ez gara sekta bat, orduan atia zabatik dute, jentean sartzeko egiteko, eta momentu honetan, 9 lagun dute, hain guztietakoak, neuna izan dena da egikintzen dute hitz egiten. Eta, filologoak oso gutxi gara, gehienak zeraterako Arantxa bera, besoaretakoa da, ikusi-entzunetakoa da, Arantxa Navarra da, botein gara, eta, ikusi bat gukion artean zer dagoen oain webgunean. Pentsatu dugu euskalki leku berezi bat egitea. Alde batetik oso baztertuta daudelako, oso desprestigiatuta daudelako, esango dute. Berbada esango duzue kontrakoa, ez da, badagoela jentea euskalkia bai eta batua ez, baina badago jentea ere euskalki nahi kasu gutxi egiten diona. Beti kontatzen dut anekdota bat, ze ona da. Eibar ezagutzen duzu langua da izin, eta berbada duzu ezagutuko Elgeta. Elgeta da herri txiki bat, Eibar duela dagoena, Eibar, Bergara, Elorrio eta Arrasate artean dagoena. Eta nik uste dut, gaztia denak euskaldunak dira, nagusien artean badira batzuk lantegietara, lan egitera kanpotik etorrianak eta
euskaraz ezagitenak, baina hastiaren antia euskaldunak. Eta 1000 bizilagun inguruko herri horretan, badago eskola, badago eredua, eta horra eskola horretara zizanako baten 4 urteko mutiko bat. Eta zizanako baten eta larunbat batean, umearen gurasoak errara horretan zuten erosketa batzen egitera, umea zizuten airekin eraman, etxean bakarrik ere zizuten utzi, eta orduan umearen amak izan zion bere anaiari, umearen osagari, joateko larunbat goizean egoteko umearekin izan. Eta hori da nire laguna, umearen osaga nire laguna. Eta heldu zan zapatu, heldu zan larunbata, panzen umearen gana, eta hasi zian nobedadia zen, eskolan hasita zegoela umea, eta seguruz eskolan, da ondo, eta seguruz handeregin bat, eta ondo, gogorra, eta zeiten duzue, kantuak ikasi dituzue, eta bai, eta jolaztu egiten duzue, eta bai, eta azteko guren izenak ikasi dituzue, eta bai, eta ira bat esan, da azten da umea, azterena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, zapatua eta domendia. Eta esan ziren da umea, ezkerrak zapatuetan da domendia ez dagoela eskolari, bestela jodu eguzko. Hori ulertzeko jakin behar da, guk asteartea ez dugula esaten dugula martitzena, asteazkena ez dugu esaten dugu eguaztena, osteguna esan beharrean esaten dugu eguena, eta ostirala esan beharrean esaten dugu garikoa. Orduan, umea, 4 urtekin, eskola baten hasi zenean esango zuen martitzena eguaztena eguena, eta eskolan aste batzuk egon, eta horiek etxian izan behar ziren asteartea, asteazkena, osteguna eta eta esaten duzu, ni oso ados nago, oso garbi daukat, eskoletan euskara batua erakutsi behar da. Nun bestela, ez da? Baina galdera da, 4 urtekin hasi behar euskara batua erakusten, ezin da geroago erakutsi. Eta euskara batua erakusteak esan nahi du, gure euskalteak galdu dira dugula, ezin ditugu biak aldiberean erabili, ez da? Eskolan egun batian, jakin behar dugu esaten asteartea eta asteazkena dagoelakoak, baina herriko plazan, gurasoekin, zenidiekin, ezin dugu martitzena eta eguaztena dira. Gainera, nork debekatu du eguaztena eta eguna esatia. Euskaltzendiak agiri argi bat eman du eta da, euskarazko hitz guztiak direla euskara batua. Orduan, miércolesa esatia, ez da euskara batua, miércolesa ez delako euskara hitza, baina eguaztena eta asteazkena dira euskara hitza. Orduan, biak erabili daitezke euskara batuan ere, ezta? Orduan, hor dago horren esaten duena, hor dago informazio falta, informazio txarra, eta horrek dituen ondorioak herritarren artean. Uste dut, irakasle jentia, itzultzale jentia, kasetari jentia, pixka bat, hizkuntzarekin lan egiten dugunan bakibako genukela informazio bat, hizkuntza zer den, nola da behar da, zer den euskara batua eta eta pentsatu dugu, modu xumean, modu ondu bat egin beharrean, horako webgune batian, informazio bat ematia, hizkuntzaren gainean, euskalkin gainean, batuaren gainean, eta bara. Piskanaka joango gara, gauza gehiago sartuko ditugu, momentuan oda daukamuna. Iruditu zaigu, hemendik hasi beharko genuela. Hor kontatzen dugu, euskalkiak nola ikusi izan diren iraganean, ez da? Lehenengo da, Oienar Tobili Zuberotar bat, 17. mendekua, gero Larramendi, hori da Anduain Darra, Gipuzkoarra 18. mendean, eta gizon honek. Eta gainera, 5 aldiz etorri zen Euskal Herria, badago anekdota bat esaten da, joan ziala 4 edo 5 lagun erronkarira, Bonaparte Londreskoa eta beste 4 hemengoak euskaldunak, eta erronkariko euskera onkien ulertzen zuena, Bonaparte honen zen. Idea bat egiteko, euskara nola ikasi zuen, eta kontuan hartzeko, gizon hau, etxela bakarri miarritzen edo Donostian egon, erronkarira ere joan zen, eta zuberoan ibilitzen, eta Euskal Herriko bazter guztiek ibilitzen. Beste alor batian, zaugarriak, horiek dira Euskalki bakoitzaren zaugarri, baina modu xumean esan ez da. Mendebaleko euskalkiaren ezaugarriak, erdialdekoak, zatuko Nafarroan badunez, Euskara Nafarra ikusiko dugu. Orduan, eta biziko
nun hitz egiten da, euskara nafarrori, hori. Ez dira beto, horrela, bai, horrelatik, bai. Zenbat, eta gero, ezaugarriak, haber lortzen dugu ikustia, arauak, ez da ondo, ikusten duzue, arauak, alegindu gara modu simplean jartzen, bajatu. Lau, bost, 6, 7, pentsatzen dut etxean egiten baduzue, suerte handia barbiko duzuela hemen baino, ez dugu asmatzen. Nun sortu dira guk gaur egun egiten ditugun euskalkiak. Askotan esaten da, askotan nabarmentzen ditugu euskalkien artean zein diferentzia dagoen, ezta? Askotan esaten dugu, bakaituko euskera eta txarrea askoa zein diferentzia dian, askotan esaten dugu, arranoko euskera eta goizuetakoa zein diferentzia dian, baina ez dugu esaten bestea, ez dugu esaten zergatik dian, ezta? Eta arranoko euskera eta goizuetakoa badira diferentziak, badaude gauza batzuk desberdinak dianak, baina ikusiko bagenitu gauza berdinak infinitua dira. Eta hori da askotan esaten ez duguna, ezta? Eta ikusten dena da, gaur egun egiten ditugun euskalki hauen artean, badaude bi euskalki, bi bazterretakoak, Zuberoak bat Bizkaikoa, hori dira nortasun handiena daukatenak, baina gainerako euskalkien artean ez dagoen besteko batek. Eta Bizkaiko euskera eta Zuberoakoa hartuta ere, gauza mordo bat, gauza asko komunak dira. Eta hori ere, uste dut buruan sartu behar dugula, eta egin beharko genukela alegina gauza komun horiek erabiltzen eta ez beti gauza bereziak. Sarritan nahi izaten dugu, beste ulertzen nire herria, Eibarren, badaukago hitz bat berezia dela, eta da peoria. Ataria esan beharrean Eibarren, eta Eibarren bakarrik esaten dugu peoria. Eta orduan badago webgune bat ere, peoria izeneko da, eta ondo dago hori ez da, baina da berbatxo bat, hitz bat daukago diferentzia. Bestela, Eibarko euskera eta Zorraluzekoa eta Elgetakoa eta Ermukoa oso iguala dira. Eta askotan, iguala den hori ez dugu txegu gustatzen zaigu diferentea dena nabarmentzi. Esaten dugu zer den euskera batua kontatzen dugu, eta zer onura, zer gauza on ekarri dituen euskera batuak, gure historian, lau literatura euskalki handia, eta aipatzen dugu tokiko estandarrak. Sartu hor, tokiko estandar horretan. Lehen esan dut, euskera batua egokitu egin behar dugula leku bakoitzeko premietara. Eta, atzar honetan esaten dugu zer den euskera batuaren barruan erabili daitekeena, esplikatuko dut beste da batera. Behin, euskaltzain batek esan zuen nik nahi nuela Euskal Herria balkanizatu, Euskal Herria apurtu nahi nuela puntu honekin. Eta hori euskaltzain batek esan zuenean, pixka bat, zer pentsatu da mazidan, ez da? Helburua ez da hori. Eta handik lasterera, frantsesez idatzi nahi nuen testo bat, eta frantsesez ez dut inperatzen, batez ere azentua ez dut jakiten modu batera, eskerretara edo eskuinetara nola idatzi behar dian, eta eman nion zuzentzaileari, ordenadorean zuzentzailea jarri nuen. Eta zuzentzaileak, eta zuek ere egin dezakezu aproba, zuzentzaileak dozena bat aukera ematen zidan frantsesaren barruan. Bazegoen Marokoko frantsesa, bazegoen Quebeceko frantsesa, bazegoen Luxemburgoko frantsesa, eta orduan konturatu nintzen, kontxo nik ere egin nahi dudana ez da balkanizatzea, azken batean nik buruan daukadana da, frantsesek aspalditik egiten duten gauza berbera, ez da? Eta gira, nor eta Frantzia. Norbaitek nahi badu batasunari eutxi, norbait bada jakobino, frantsesak dira, ez da? Haiek ere kontuatu dira, frantsesa leku askotan egiten den ezkero, egokia dela frantses hori leku bakoitzea egokitzea, leku bakoitzeko hitzak, leku bakoitzeko egitura erabiltzea. Eta hori, frantsesean ikusi nuenean esan nuen, beste estatu jakobino batean zer gertatzen den, ikusi nuen espainolekoa. Eta espainolean gauza berbera gertatzen da. Ez dago espainol batu bakarra,
badago Mexikokoa, badago Uruguaikoa, badago Argentinakoa, badago beste dozena bat aukera, beste dozena bat tokiko batu espainolaren barruan. Eta gero esan duen, ia, ze pasatzen den inglesean, eta inglesean beste horren beste, edo gehiago. Eta gero, jarraitu izan dut puntu horietaz irakurtzen, informazioa eskuratzen, eta bera ze gauza jakin dudan, Hongkonen jente mordo bat bizi da, 3 ingles estandar omen daude hiri horretan 3 ingles estandar. Eta orduan, inglesek egiten badute, frantsesek egiten badute, edo frankofonoak egiten badute hobeto esateko, edo hispanoparlantek egiten badute, guk euskaldun zeratik ez dugu egiten. Zeratik ari gara Zuberoan, Nafarroan eta Bizkaian euskara batu berbera erabiltzen, ez da? Bueno, eta horretaz aparte, zuk hartzen duzu euskara batua, eta euskara batuan inork ez du esaten, adibide bat izan daiteke, lagunaren txat edo lagunaren dako bat alala batua eta bestea ez, euskaltzidiak ematen du aukera, bai bata eta bi bestea erabiltzeko. Eta esate baterako hemen Nafarroan leku askotan esaten da lagunaren dako. Baina gero, erreparatzen duzu jenteak zer idazten duen eta zer esaten duen, eta ikusten duzu batuaren izenean lagunaren txat ari dela sartzen eta lagunaren dako ari garela baztertzen. Baina ari gara baztertzen gu, iztunuk. Ez dugulako euskara batua zer den, ez dakigulako argi ez da. Inon ez du esaten lagunaren dako ez dela batua. Baina guk interpretatzen dugu, Gipuzkoan esaten dena, ETB-en entzuten duguna hori izan behar dela euskara batua. ETB-en entzuten dela, gehien bat Gipuzkoako euskara da. Orduan, ETB-en entzuten duguna izango da, laguntzat daukat neska hau. Baina laguntako daukat neska hau ere euskara batua da. Ez da Gipuzkoan esaten, baina esaten da Zuberoan, esaten da hemen Nafarroan, eta aldiz, euskara batuaren izenean, baztertu egin dugu. Eta baztertu egin dugu, iztunuk baztertu dugu. Bueno, zer horretan, esaten dugu zer sartu daiteken euskara batuan, zer sartu daiteken Bizkaiko euskara batuan, edo Lapurdikoan, edo Zuberoakoan, edo dena darakoan. Betiko moduan, arlo-sarro ikusten dugu, morfologian zer sartu daiteken, fonologian zer sartu daiteken, sintasian zer sartu daiteken, eta beti ere, pena da, ezin da pantalla osoa ikusi, ezin da irudi osoa ikusi, baina dira, arauak beti alegindu gara, xumeak esaten, ez da kristontxapak, ez da linguista izan behar, edo zein persona, pixka bat hizkuntza interesatu ezkero, ulertzeko moduan egiten aregindu gara, eta lortu dugu, baina bintzat gure helburu hau izan da. Egitea webgune bat, eta edo zein euskaldunek, jakina, hizkuntza gustoko duen edo zein euskaldunek, erabili eta ulertu ahal izateko modukoa. Mendebaleko batua egin dugu adibide bat. Mendebaleko euskara da denetan bereziena, lehen esan dut Zuberoako eta Mendebalekoa diela bereziena, eta adibide moduan Bizkaiko jenteak, Bizkai eta Deba Ibarreko jenteak, tokiko batu horretan zer sartu dezakeen erakusten dugu. Da adibide bat, eta beste euskaldun batzuek ere, adibide hori kontuan hartuta, ikusi dezaketen Nafarroan edo Lapurdin edo dena darako lekuan zer sartu dezaketen. Hori da atal honetan dagoena. Beste atal bat. Beste atala da hizkeraz hizkera, eta dia hemen Nafarroakoak. Alde batetik Burundakoa. Burundakoa da ez nahi txangua, baina iruditzen zait denetan, ez dut esango denetan politela denik, baina bai izango dut denetan bereziena. Denetan bereziena, alde batetik bere kokagunia batik, dago Burunda dago Nafarroako ertz batian, Arabarekin mugan, Gipuzkoarekin mugan, eta ikusten da eragin hori guztiak izan dituela. Eta horretaz aparte, badauka beste gauza bat, han egon nintzenean harritu ninduela, eta da, pasabide bada, hortik ibili da jentia beti harraka ona. Burunda dago Iruña Gasteizekin lotzen duen bidean, Burunda dago Araba Gipuzkoarekin etxegaratzen zehar lotzen duen bidean, eta hala ere, gauza zar asko gorde dira bertan. Beti espero duzu gauza zarrak Zuberoako azken herrian topatzea,
edo Bizkaiko azken herrian topatzea, ez hemen, ez Euskal Herriko erdigunean, ez da? Eta hala ere, bidea nietako izan zen deskubrimiento bat, hizkera hori ezagutzea, eta orduan leku zabala egin diot webgunean. Antza, hiri hau, edosia hau. Bueno, orduan betiko moduan, segi bat, argibide Europar batzuk, eta gero mapatxo bat, nundako arau bat sartzen gara, fonologia, morfologia, sintaxia, norbaitek jakiteko, eta ez dira gauza guzia ez da liburu handi bat, eta nahiko motxa da, fonologian hartuko dira dozena bat gauza, morfologian beste horren beste. Eta zazpitik 2010-era, eta gero araitz bete du lezetara joan nintzen, hor egon nintzen beste 3 urte, hori esan segitzen dutan egoten, zer oso ondo tratatzen dute, eta joan guztietan betara bat naiz. Eta orduan, horko euskeraren gainean, badaukagu beste informazio badago. Betiko moduan, fonologia, morfologia, sintaxia, eta pixka bat, asmoa da, beste hizkera batzuk ere, sartzia, bizkaikoak, badauka honek nobedade bat, ez da gizuen gustukoa edo izango gotedan. Oain arte, beti bideoak eta grabazioak egin izan dianean, generalean beti adin handiko jentea agertu izan da. Pentsatzen dugu adin handiko egiten dutela hizkuntza ondoen, hizkuntzarik jatorrena zaharrak egiten dutela. Eta gaiak ere izaten dira lenguak. Orduan, gerraren foran zer gertatu zen, lehenako ohiturak, lehenako jaiak, nola ligatzen zen lehen, ez dakizer, nola ospatzen zituzten eguberriak lehen. Eta ondo dago hori, ondo dago, eta badago beste webgune bat hori egiten duena, eta da ahotsak.com. Bueno, orduan guk ikusi dugu, guk ez genuen nahi horrekin kompetentzia egin, eta nahi genuen beste esparru bat urratu. Guri iruditzen zaigu batzutan arriskutsu izan daitekela beti euskera eta euskalkia lotzea iraganarekin. Beti euskera eta euskalkia lotzea jente zaharrarekin. Eta nahi genuen euskera guetako etorkizuna da, bilar, ezta? Eta orduan, hainbeko jentia agertzen da, baina gaztiak ere agertzen dira, eta gaiak ez dira lehenako gauzak, gaiak dira oraingoak. Generalian, persona bakoitzari bere lanbideaz hitz egiten arazten diogu, bere lanbideaz edo bere zaretasunaz. Eta momentuz, 20 bideo inguru sartu ditugu, anakarra gara, ez gara honetatik bizi, orduan hastia dugunean egiten dugu lan pixka bat, jaia egitea gustatzen zaigu, beti lana ere ezin da egin, orduan astiro goreaz. Eta Nafarroa oraingo honetan nahiko baztertuta utzi dugu, baina egon lasai. 2 napar agertzen dira, bata Abel Barriola pilotaria da, bestia Susana Agerre, hori da Lizarraga Bengoakoa, eta egon zen Sakanako sokatira taldearekin munduko txapelketa batian, eta aurkizuten hor problema bat Espainiako lehenak izan zian, urrezko dominera baso zuten, eta Espainiako himnoa jotzen hasi zianean, ez zuten etzitzen guztuko musika, eta orduanak egin zuten, bizikusten gora gara. Bueno, kontua da, hauek dira Bizkai aldekoak, txan, hasigatik hasiko gara. Orduan, Milena Muniza da bersolaria, gaztia, berrizkoa, hitz egiten du emakumeak bersolaritza, musika talde bateko kantaria, musika taldea da Gose, Arrasatekoa da. Urrengua opera kantatzen du, Lekeitikoa da. Aldemenean dagoena, benetako izena da Inigo Ibarra, baina benetako izenetik amak edo zagutuko du. Beste guztiok Ander Lipuz, teatro egitea da, teatroaren gainean hitz egiten du. Mutil hori Markel Irizarra, txirrindularia, oaindik segitzen du, eta aldemenekoak ez dakit datorren urtean jarraituko duen, baina talde bila dabil, Amets Txurroka da. Grabazioa egin genuenean Euskadi Euskaltelen zegoen. Eta hau
pelotatik erretiro hartuta dago, Imanol Agirre da, eskupelotan jokatzen zuen, kiroletik ez du erretirorik hartu. Behar esaten du, segura baino kirol gehiago guain egiten duela. Lehen bizikoa da Udane Juaristi, hau da neska bat artederrak ikasi zuena, eta margolaria da, hortik ateratzen du bizimodua. Aldemenian dagoena, hau futbolean jokatu izan du, Mikel Abaka da, Azpeitia da, horretatik jokalari bezala erretiro hartuta dago, orain internatzaile lanetan aia. Beste hori bai ezagutzen duzuela, Abel Barriola. Honek ere abisua eman du, erretiro hartuko duela, baina iztun bezala jarretuko duela uste dut, oso iztun hona da, oso euskera eharra egiten du. Aldemenekua eneko alderdi dantza egiten du, dantza kontemporanea egiten du, ailakoa da. Segi, euskera nafarrean, hau daukagu. Dena da, egon gazai, urdienen nengoela. Ibiltzen nintzen beti grabazioak egiten, grabadora txiki batekin, eta konturatu nintzen, bazegoela sakanan jente ezaguna, Euskal Herria osoan ezaguna zirenak, eta ondo hitz egiten zutenak. Edo lan pentsatu nuen, grabadoran hartu beharrean, bideoan hartzia, jenteak ikusteko, ez diferentia da, entzutia, eta entzutia gehi ikustia. Urdiainen bertan zegoen mutil bat, Pablo Urtasun betzen da. Aurten hartu erretiroa, ibili da garai hartan, 2010an, Euskal-Telen zegoan, hori Markel Irizar eta Amets Landak apelidua, Amets Txurrukarekin batera, gari bereko hasian. Gero ibili da talde batzutan, da lehengoan irakurri nuen, erretiro hartuko duela urte honetan. Urdiainen bertan, zegoen eta dago, mutil bat, Inigo Ekoetxea, honek jotzen du Gozategi taldean, musikaria da. Eta gero, Txarri Aranazen ezagutu nuen Zubieta izena, Aitor Zubieta. Eta Arbizu ez nuen ezagutu, lehendik ezagutzen nuen, baina topatu nuen Jon Arretxe idazlea. Eta, basakanen egon nintzen garaian egin dituen gehiago, egin dituen bideo gehiago ere. Eta orduan etorri zitzaidan webgunea egiteko asmoa. Esan dut, Araiz Beterun egon naizela, gero hor Malerreka Bortxigiak bastanen ere beti ibili izan naiz. Nafarroako bideoak badia eginda, eta astira daukagunean, ondo gara sartzen. Egon tranquil. Ahoten larazoi egon dutoreko zeizue, beste euskalki batzuk entzutia, ezta? Zuen da pentsatuta egin dugu. Pantsoa Etxegoin, hau berez euskera kontuetan ibiltzen da, euskera eta kultura kontuetan ibiltzen da, baina nahi zuen itzen kantuaz. Eta kantuaz hitz egiten du, lagunarteko euskerari, importantzia mani dugu esate baterako itanoari. Ez dakit, konsienti izan zaten zuek ere itanoa nola ari den galtzen ez da. Kontatuko dizuet Urdiainen zer gertatu zitzaidan, joan nintzen janara, 2006an, nahi nituen aritzak jaso, nik zuri dizut, ark zuri dizu, guk zuri dizugu eta horretara. Eta esan zidaten, etorriari gaur gauean elkartera, bi elkarte daude, bat deitzen da Tintin Iturri, eta elkarte horretan dena gizonezkoak elkartzen ziren orduan, noan ez dakit. Orduan dena ziren gizonezkoak Iezez bat. 55 urte ingurukoak, eta joan nintzen, hasi nintzen galdetzen nik zuri, zuk niri, eta esan zidaten, guk ez diagu zuka hitz egiten, guk beti hitz egiten diagu. Eta, amarekin edo, amarekin guzti hau hitz egiten da zarekin. Gano zidaten baina, ez zuten nahi zukako konturik. Aipatu dut Inigo Ekoetxea, garai hartan horrek batzen ez Euskala 37 urte, eta etxekien euskaraz primeran egiten du, baina itanoa ez zuen erabiltzen. Uran ikusi, herri berean, herri euskaldun batean, 55 urteko jenteak zuka egiteko zuen gogoko, eta aldiz 37ko batek etxekien. Eta hori da, ez dut uste Miguel Sánchez horretan errurik duenik, edo gure Yolanda Maitiak horretan parte izan duenik, itanoa jo bat dugu.
eta iruditzen zait, galtze gogorra dela. Ze azken batean, Gitanoa da lagunartekotasuna, konfiantza, erakusten duen hizkera mota bat. Gitanoak berdintasuna erakusten du, norbetekin Gitanoan egiten dugunean, ez gara jartzen bera baino gorago edo bera baino berago, bere mailan jartzen gara, eta batzutan hori ona izaten da, konfiantza sortzea beste mintzalagunaren gara. Eta Gitanoa galduta dago, eta badago beste tratamentu bat, eta da xuketa, Nafarroa berean, eta antzeko zerbait Zuberoan egiten da, eta hemen Nafarroan Erronkarin eta Zaraitzun egin izan da. Eta, Pantsoa Etxegoin horren hizkeran erabiltzen da, eta sartzen bazarete ikusiko duzu, bera horrela hitz egin zigun, eta notu zitzaigun interesantia zat. Aire, aizpak, Salvadorren iroba dira hauek. Baina, kantatzeaz aparte, kantatzea noizbehinka egiten du. Eguneroko lana da ardia zaintzea eta kastak egitea, eta horretaz hitz egiten duenean. Beste hau da, garai hartan momentu honetan ez dakit, baina esan Baigorriko ikastolako lehendakaria, kontatzen zigun, Nafarroa bereko eskualde horretan, ikastola aurrera ateratzea, zailtasun, problema ekartzen dituen. Aldemenekoa da Magiz Kaxeno, askotan entzun dugu gerezi honak jerten daudela, baina hemen Euskal Herrian ere herri bat gereziengatik famatu da dena, ezta? Pasatzen dena, iparraldean dagoela, eta hori Frantzia da, eta guk ez dugu ezagutzen. Herria da itxasu, eta nik uste dut oraindik ere Magiz hau dela gerezi ekoizleen presidentia. Eta hitz egiten du gerezi bere lanbideaz eta gerezi ekoizpenaz. Nekazaritza teologikoa egiten du. Uste dut momentu honetan sindikalista dela. Bintzat, uda garaian, ari zen zegoela esan zidan, astea han ematen zuela. Nekazari sindikatuan zebilen. Eta alderenekoa, lehen ikusi dugu Lipus teatrolaria, eta hau da Maleskus, iparraldeko lotu dut Lipusekin, azken aldian berarekin batera ikusi dudalako hor Frankoren bilaurari lan horretan, lan politika interesantu horretan. Eta, zer gehiago. Bueno, kiroletan ere iparraldea eta hegoaldea diferenteak gara, guetako futbola eta pelota. Eta beharra da, iparraldeko Rubiko historian egon den jokalarik horrena, Tei Hospital izan da, eta hori egin ginen, hau gaztia ez da, baitu urte batzu, interesantia da Rubi gainean esaten duena. Eta begitzen zaigu azkenengo Zuberoan, ni beti harrituta gaitzen naiz. Guztira uste dut 16.000 lagunero diala, Zuberotan guztiak, baina denetari daukate. Denetari irrati bat daukate, gramatika bat daukate, metodo bat daukate, bersolari bat bintzat bat daukate, Rubiko taldea badaukate, Eskubarriko taldea badaukate, dena daukate, ezta? Eta imaragista bat ere badaukate. Alpinismo egiten duen Robert Arrandaburu, aldemenekoa da Eskubarroian atarratzeko taldean jokatzen duen kaste bat, Matie Tozen. Kantari bat ere badaukate. Aldemenekoa da Zuberotarren prototipoa, uste dut lanbidez argina dela, baina irratian egiten du lan, Zuberorako gozan egiten du lan. Igazko pastoralean egin zuen lan, eta gero lagunekin musikatale bat ere badok. Usten duzue, Zuberotarrak zergatik daukaten denetari, bakoitzak egiten dutuelako lau euskoz. Eta hori da Beinaten kasua, gaztia da, oso gaztia, baina denetari egiten du. Eta beste hau, dantzaria da, godalet, dantza eta horrekoak egiten dituena, esator. Eta hau da, nian sartu duguna. Bueno, webguniak badauka denporatxo bat,
eta badia pertsona batzuk webgunea erabili dutenak, eta eunak esango dute nola ikusten duten, nola ze esperientzia eduki duten webgunean. Lehendabizitu da. Iztu baleo. Ni Maitane Maritorena naiz, anizkoa, baztangoa. Ados nago Koldok azaldu duenakin euskalki eta euskara batuan beharrezkotasuna eta egokitu behar dela gauden tokiren, nik nire solasen egin dut, deitiko izue. Bi solasetan erraindatzuet ze baliagarritasun duen eretako webgune honek, nik Koldon ikasle izen nintzen unibertsitarian, eta orain irakasle naiz, ez unibertsitarian, baina Lekarozko institutuan baztanen, eta euskal hizkuntza eta literaturaz gain maten dut ikasgai berri bet, euskalkiak eta kantagintza izena duena, eta hor berez ez dut testu liburuik, ikasgai berri edelakoz, eta nik sortu duten materialan oinarri edo informazioak dutena eta ikasleek aspero balietzen dutena webgune haude. Hortaz, estimetzen diot Koldoi hauen izena, eta nire baliagarritasuna eta erabilgarritasuna da ikasleak Wikipedian sartu beharrean euskalkiak eta informazioak atra zuzenean euskalkiak.eus ibiltzen dute, ikusten dute referentziek eta ikusentzunezkoak xiberutarrak, baxe nafartarrak, eta hemen zuek usitu zuen guzie, eta hoxe, ez dut bertzik arteko esker mila Koldoi, hau izenagatik netako aski baliagarri delakoz. Nahiko nuke Maitanen bezain azkaritz egin, ez dut lortuko. Beraz, labur, bada ere Maitane ari den bezala ikasleekin erabiltzen dut, oso eskura dute informazio guztia, interneten ez dagoena badirudi ez dela existitzen, orduan ekarpen oso polita da, beraindako oso erosoa, eta guretzako ere proiektatzeko, orain gaitasun hori daukagu eta primerakoa. Besterik ere, euskalkiak ikusteko eta entzuteko aukera dute. Baztanen badakite baztango euskara badela eta euskara batua. Hemen batzuetan ez dut hain argi. Euskara batua da ezagutzen duten eredu bakarra, ikastetxekoa, orduan leiho hau zabaltzea, primeran datorkie estimulo oso ona. Era berean, gure erronka bada, gaztelaniaz ari direla etengabe gehienak zoritxarrez eta kontzientzia piztu arte edo jauzi hori egin arte jarraitzen dute gaztelaniaz. Estimulo hori ere, ea horretarako balio duen, itxaropen horrekin ere olako hizkerak erakusten dizkiegu. Orduan, esan bezala Koldo, primeran datorkigu. Naiz eta barrioa orain 2-3 urte barru ez dakit ezagutuko ote duten, hori da gure gaitza, ez? Gu beti bezain zaharrak eta beti gaztea. Altzuko aekako euskaltegien ez irakasle eta aurten dukat erronka berria. Koldok esan den bezala, udaberrien 100 bat inguru gazte bildu zian, altzuko 100 bat inguru gazte bildu zian, eta zuken interes bat bertako euskalkia ikasteko. Orduen bertako euskalkien antza hundia dukan bat urdingua, eta nire iz urdingua. Eta talde hortatik, hasi zian udaberrien biltzen zian ebeik, eta baten zituen praktikan hitz batzuk eta esaera batzuk. Eta gero nire izan zen, lagunduko jaten, zanko nintzake eta zanko nintzen, eta esan, aito, nola esanko zen duke urdinen hau. Eta hor jo gina, gendu zen 3-4 saio, eta gero, Koldo torzan behin, oinbesteko interesatzonez, Koldo torzan eta eman zen hitzaldi bat, gaztu egin dako, eta hori genduen afai bat egun hortan, eta antzon batek esan zen, eta helduan urtien aekan sortzen badu talde bat, burundako euskalkia ikasteko, eta nik ere nola, gero azkenen animatu zian 10 bat laur, eta hor gaitza, ni urdingoan ez, eta horren nila guztien dut, arzun, gutxi gara esanko zan, nik esan batzaitu urdinen nola esaten da, eta oso antzekoa da, burundakoa zan, nik banukan osa bat alzuko izkeretik zena, eta oso antzekoa da, eta hor gaitza. Eta nik hauen abitu, hauen dara nik abitu Koldo ligua, burundako ligua, eta gero grabazioak eta hemen dira. Gauza txarrik ez duzu ikusi. Gauza txarrik ez duzu ikusi. Gero da galderaren bat edo izan duzu, galderaren bat edo sugerentziaren bat edo zehozak esate burua. Ondo, indako lanaren gatik.
ez deskuidatzeko orekatuak egotea emakumeen eta gizonezkoen pare. Zeren ez da lehenengo aldia olako liburu ez dakit moderno eta lehenengo egunean liburu batekin ari nintzen komunikazioa eta ez dakit zer. Argazki guztiak, marrazki guztiak, esku guztiak, ze batzuetan ziren eskuak eta mikrofonoak ez dakit zer, gizonenak ziren. Holako argitaletxe dotore bateko liburua zen. Eta hizlari guztiak gizonezkoak ziren, eta emakumeak entzule gisa agertzen ziren. Eta hemen, jakina badira emakumeak, baina esaten dizut ez deskuidatzeko emakumeen presentzia, ez dakit iruditu zait gutxitxago bezala, ez? Kontatu dituzue? Kontatzea izan ditzateke, baina zenbat gizon, iruditu zen. Gero, egia zan, leku batzuk ezagutzen ditugu beste batzuk baina gehiago. Gure zerroderako, dut urriain nagoen nintzela gai batean, erango jentea agertzen da, Lea Artibaiko jentea agertzen da, oraindik ez dira gutxi jarri ditugu, baina zerroderako Nafarroa berean ez daukagu aukera hori, jentea ezagutzeko aukera hori, edo bertara joan eta bideoa egiteko aukera hori, eta batzutan zerroderako ten zara nengoela, zarako taberna nengoen, eta nirekin zegoen lagunak, etorri zan haren ezagun bat, nirekin zegoen lagunaren ezagun bat etorri zan, eta lagun zian hitz egiten eta alde egiterakoan izan zian lagunak hori hegazkin pilotu baduk. Eta behar hori egiten dik euskaraz, eta primeran berakoa du, ondoko berrikoa, berakoa, euskaraz edarki, eta zain hau zindut aukera galdu, ez da, hegazkin pilotuak euskaldunak zemat izango dira. Eta ez nion begiretu Andrasko edo gizonezkoa zen, berdiz itxean hori, ez? Bakarrik hegazkin pilotua izatea. Azken batean, gure helburua ez da bakarrik euskara bera, baita euskaldunok 21. mendean norakoak garen erakustia. Bakoitzak egiten du bere lanbidea hemenean hitz, eta Andraskoa izan edo gizonezkoa izan dudari gabe hartu dugu kontua, baina beti ezin duzu tokatzen zaizunarekin jokatu behar duzu askotan, ez da. Eta zuk ere badakizu, gauza bera esatzen dira. Eta itanoa eta erabiltzeko aize egokiagoa da binaka edo hirunaka jartzea personak. Orduan, esan nahi duz, zuk hitz egiten dugu normalean, bakarka hitz egiten dugularik mikrofono baten aurrean edo bestaldea berriz ostatu batean edo hirunaka hizketan ari direlarik edo binaka edo arruntagoa da hitz egitea. Aldi berean jentean hitz egiten du. Normalean ez denetan, baina normalean neu izan naiz galdera erantzunak eta egin izan dituena, eta neuk ere nahi gabe askotan egin dut akatxo hori. Bere hitz egiten dagoen bitartean ni sartu naiz. Gogoa ematen dik, ez da? Aipatzen du hitzen bat, aipatzen du gertakariren bat, moztu egiten dut ez da sartu egiten ez. Eta hori problema bat egiten da. Badaukagu baten bat, orain burua etortzen zait, bi neska oihartzuarrak irabazi zuten kantu txapelketa Gipuzkoakoa, biak irabazi zuten, eta biak agertzen dira. Baina generalian bakarkakoak daude. Xabier, bera baterako badauka arrazoia, Zuberotarrak uste bost agertzen dira da, eta bostak dira gizonezkoak. Horretaz ohartu gara. Nahi dugu Andraskoa sartu, eta nahiko genuke itanoa egiten duten bi Andrasko sartu. Baina babezkiak era zaigu, eta bera, Zuberoa ezago, ez da erresa jaten batzutan ala joan eta topau jentea eta eskerrik asko dena zure baina bai, sortzen dira arazoak gero entzuteko, mozten duzunean eta azten gara hitz egiten batean. Hori da motiboa. Lehen buru. Horra bertzen da udane joaiztik, askoitia da, horrek itanoa egiten du. Baina egiten du, bere adineko jentearekin elkarrizketa egin izango zituen 21 urte.
baina nirekin ez zuen egiten. Etxai batean zen, nirekin egitea, ez da. Etxeiko izut, 60 urte, nahiko desgrazia dut. Bai, horrezinatik esaten. Eta neska eta mutila baldin badira, oraindik hobeki, ikusten delako, bere alaxe ikusten da, Itanoa guk adibidez anaien artean erabiltzen genuen, eta anaia aizpek elkarreginez eta anai arrebek ere ez. Hor dago, beste etxe batzutan, galtze zorian dagoelako Itanoa egia da, Nafarroan gutxienez. Beste etxe batzutan, neskek, aizpek elkarrekin ere egiten zuten, eta hor dago, oso urte gutxiz, nire amak eta osabek hitz egiten zuten elkarrekin ika. Urte gutxiz galtzen du, eta gaurko egunean gaztek ezakite, Itanoa ez dute erabiltzen. Urte gutxiz, esan nahi dut, azkenean, 20 urtez desagertu da Itanoa. Zera, interesantia da, ez bakarrik Itanoa batik, igual Itanoa ez dute egingo, baina izkera kolokial horrengatik. Buruan daukagu hori, gure asmoen artean bago hori ere, lehen esan dut hasieran, momentu honetan Euskaltetik abiratzea erabaki nuen eta hor karri ditu gure internet apurra. Ez gara sumugatua daude. Zera grabazioak eta grabazioen artean, aipatu dituzun berrikuntzen artean akaso, nabariena izan ditike, hori jende gaztea hartu duzula, bai, pixkat kontuan. Besteak beste, bai, baina, bueno, ohikoa dena, olako kontutan ohikoa dena, baina gazteagoa behintzat. Ni irakasle naizen aldetik, Davidek esan duena, bai, niri guri primeran atorkigu olako jendea erreferentzia izango dena gazteentzat, kirolariak, musikariak, denelakoa, bai, ikasleek esan zaten, jo, horiek ari dira euskaraz, zeinen ongi egiten duten, guk zengatik ez. Bale, onartzen dut. Baina baita ere kontziente naiz, badela jende asko, bastekit filologia munduan edo oroar, bai, puristagoan egauzu deitu. Bai, eta jende gazte horrek euskalkiaren gainean batuaren eragina ere baduela dioena. Esan dizut, asmoari dagokionez, helburuari dagokionez, nahi primera datorkit. Baina batuaren eragin hori justifikatzerako orduan, olako jendearen aurrean, zer zenioke edo, zer diozu edo. Bai, hori gertutuko da gehoz eta gehiago. Gehoz eta gehiago, ikusi guzti ez dago gaur egunera, ez da? Zenbat aldatzen ari da, edozein herri euskaldunetan, kenduta oso euskaldunak ez dian, oso euskaldunak dian ardizu bat edo goizuetan bat edo andarru bat edo lako herriak alda bat erotxita, beste guztietan euskalkia duzoa, euskalkia eta batua nahaztuz doa. Eta uste dut, etorkizuna hortik etorri behar duela. Eta ona izango da hortik etortzia gainera. Nik uste dut, Altsasuko gazte horiek ere, jarri dira urdienera begira, baina ezingo dute urdiengo euskera den bezala erabili. Eingo dute urdiengo euskera eta batua nahaztutako zerbait. Baina, bueno, nik uste dut, funtzionatu dezakela kontu horrek. Hori alde batetik. Eta gero ez alde batetik, jente gaztia agertzen da, baina ez dugu debezurik jarri. Adina handiko jentea berdin. Nik guztiak baterako gustatuko litzaileak hartzak sukaldariari egitea bideo bat, ezta? Zeratik, berdin ditzeaten daukan, bere jakituriagatik. Gaina euskara zondo egiten du. Sukaldariak aipatu ditut eta agertzen da oihartzun duan hori da, Zuberoa gatetxekua. Arbelaitz, ez Arbelaitz Ilario, baizik Donostian orain handago, Zuberoan dago bera ere, baina gonda Miramonen egon dena, ez dakit izena nola zeukan. Arantzan bizi da, Nafarroan. Eta, bueno, ez da 20 urteko gazte bat, baditu gehiago, baina, bueno, da persona sukaldaritzaz asko dakiena. Eta ez, adina hartzen dugu kontuan, baina batez ere gaiak hartzen ditugu kontuan. Nahi dugu gai esparru guztietako jentea hartu, eta adituak badira, lehen ipini agertu da rubilari hori bezala, Pei Hospital, Ipar Euskal Herrian da, hemen Iribarren izan daiteke bezalako da, oso pertsona ezaguna,
kirol horretan begira inobatzailea izan zena, eta adinagatik ez da estua horretan. Bani bai. Esateko daukat, ez dugula euki talde bat babestu gaituena eta ekarri gaituena. Euki ditugu lagunak, Irunian eta Nafarroan, eta horren WhatsAppei esker eta lortu dugu informazioa zabaltzea. Eta egia zen, kometako zen, lehen etorri gara automobilian esaten zenbat egungo tegia, 10 lagun, 20 lagun, horren gara apustuak egiten. Azkenean jaerriatxoa elkartu gara, eta, astilla daukazuenean sartuko zarete zuek, ikusiko duzu hor zer dagoen, eta besterik ez, mila esker, ondo segi, eta urren bat. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, eskerrik asko Maria eta kontu zibilen esan dugun moduan, ea txantxaren bat edo sartu behar dizuten, beraz, kontu zibili. Espero dut ez zaizkidalako, bat ere gustatzen olako bapateko txantxak. Bueno, segun eta zen olako txantxak diren ez da. Oso ongi, barratxalde naiz. Berdin larraiz. Eta zuei ere eskerrik asko zuen arretagatik, eta bihar ere, ostegunean, bueltan egongo gara zuekin. Agur. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Iruñako Aldezarrean karrikiri denda, Iruñako Euskal denda. Bertan liburuak, musika, jostailuak, euskal musikako azken nobedadeak, haur literatura eta askoz gehiago. Euskal Herriko edozein txokotik erosteko aukera ere gure online dendan. Zatoz gurera, ongi etorri eta gozatu. Abenduaren 10an Los Tenampa eta DJ Nash. Abenduaren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abenduaren 31an DJ Enkara. Urtarrilaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea.